Idoia Asurmendi musikari aramaioarra da Danbakast saioaren aste honetako gonbidatua. De Amar y de Sandar bere azken diskoaren eta izen bereko biraren gainean hitz egitera dator. Durangoko azokaren gainean ere jardungo dugu Asurmendirekin eta solaskide izango dituen Nagore Sanzekin eta Sergio Ruiz González de Txabarri Sertxekin. Jakina Danbaka lehiaketaren 3. kontzertuak eman zuenaren berri ekarriko digu Aitziber Aranburuzabalak, poparekin hasi eta punk rockarekin bukatu zuen gauak doinu aniztasun nagusi izan zelarik. Delbal, Karena, Enko eta Txerrikumeak izan ziren agertokian, eta haien musika eta berbak entzungo ditugu. Bukatzeko atzera begira jarri eta 2008ko Danbaka irabazi zuen The Wet Band talde mutrikuarra ekarriko dugu gogora. Kaixo musikazale, ondo etorri Danbaka saio berri honetara, gogoen dokotzen moduan Danbakaren 3. gautik bagatoz eta Durangoko azokaren atarixen be bagaz. Eta hortarako, kaixo Idoia. Aupa. Aupa Sertx. Aupa Nagore. Kaixo, agono. Eskerrik asko etortiarren, Idoia gaurkoen zu gonbidatu moduen zatoz, Durangoko azoka ate joka, baina apurtxoak gara galdetze gureko notzuken azteko eta bit, domekan, oinatin, ze moduz? Oso ondo. Bai, ez? Gustora. Oso itxien, bai. Bai, ez da? Bai. Kontzertu berezixe, ederra izen zan, sarrak behagortu, arrakasta bagokotzu, eta oinatin beti ondo. Bai, gertuko jende asko inguruen, eta bai, egiz esan oso politxe izen zan, berezixe. Ederto. De Amar y de Sandar, horrekin zabitz, baukotzu beste kontzertu batzu belotuta, ze moduz doia? Ba ondo, egiz esan disfrutetan, neurrixe hartute, ritmuei, ez dala erreza, eta, bueno, egiz esan zuzeneko danetaz gozatzen, eta, bueno, jendiei gure musika aurkezten, ba, pospozik. Urrengo geltokixak komentu diguzu, zentzuk izango die, Durangoko azakaz aparte? Ba, egongo naz 13 Deban, bakarrik, bai, usteote sarrerak agortu diela. Jo, Bai. Eta gero, abendu amaieran Hernanin, eta urtie azteko Tolosan urtarriak 3. Ados. Taldiakin akustikoen itxen dituzu, bedanetan egitzen dozu, edo? Bai, gehien bat taldiaz. Saiatzen hase talde osoaz joeten, ze gizita landu egule asko repertorizue danok, bostok, eta gainera, bueno, eszenografia berezi bat daukegu, orduen saiatzen ga ekipo dana joeten, baina ezin danien bakarri joeten naz, edo akustikoen formatu txikixen. Ados. Esan duzu, neurrixe hartu dotzezula, ez dakit, zehozegatik bereziki, edo aldez horretik igual ritmo bizi egixen egon zarelako, zegatik esaten duzu neurrixe hartu dotzezula edo? Ba, bueno, esperientziak da denporak esan duz importantie dala, neurrixe hartzie, ritmuei, ze erreza da sartzi horre ritmo frenetiko baten, azkenin uste dut, gure munduek ja bultzatzen dozkule horra, eta bueno, aurreko diskuaz pasaunen apur bat gaizki horreaz, apur bat geixegi izen zalako dana eta azkarregi, eta orduen bigarren disko neaz asko zaindu dut alde hau. Importanti hori zentzi, ezta? Sertx, zupe, erasokin, ontsa 30 urte, hori komentatu izan dugu, baina, bueno, ze garrantzitsu edan, musika zuzenekoen gabitzenia apurua neurrixe hartzia erre aurretik, ezta? Bai, hombre, azkenien talde moduan funtzionatzen desunean, eta igertzen da, hartzen desunean ja funtzionamendu eder bat edo taldiakin edo, igertzen da behar bada, zuzentzen zela disko berri, atera berri dagoenean edo pixkat hartu beharra diozula, pixkat taldiai hori, ez da, funtzionamenduko ze hori, eta igertzen da hartzen desunean, ja beste erabatetara taularatzen zara, eta beste pertsona bat sentitzen zara, ez da, sentsazio hori beti izan dut, Ados. Nagore, esan, tertuliakide gaurkoan basatoz, bigarren ez, eskerrik asko etortiarren, eta badakit jakin aurreko Danbakaren 3. gauean egon zinela. Zer moduzko gaua, bizi zegin oran, oroar, ze esango zinuke? Bai, bueno, bai oso gustora gainera, batez be izan zalako estiloen aldetik eta bariaua, eta, bueno, folk, pop, popetik, metalera, punk rocketik pasau, eta orduan, bueno, eta komentau izan duguna askotan, ez, dirala ordu erdiko saioak, eta, bueno, horrek ematen dutzen dinamikakin, eta, bueno, eta oso gustora.
Ados, gero fango gare apurtxo bat, talde talde fango gare apurtxo bat analizatzen, baina ideia, zuri galdetzea gureko notzuke, danbaka ezagutzen duzu, ikontxe komento dugu, uste zinula bigarren edizioa sala, eta atzera famigara, baina danbakan inguruen, ze iritzi dauketzu ekimen moduen? Jo, azken aldizen asko entzun dute jendi berbetan honen inguruen, eta jendi gainera posik ze ja hartu dau, publikuek hartu dau ja ohitura bezala, joetie danbakara, gauero kontzertutaz disfrutetan eta gainera kontzertu laburrek izen da, jentiek esan duz, hori, azkenien ikusten dozule estilo eta talde mordo bat gau iguelien eta ejatzula luze hitzen bebai, ez? Eta gero parte hartzaile batzukin behin dut berba eta danek esateztie azkenien kriston aukera dela, erakusleio bat da eta jo dauket kriston gogo joeteko. Ondik ezin izen dut, baina, ondik baduko beste bigau. Gainera, bestiak beste, 2022ko irabazliak, zure herrikideak izan ziren, dekleito nekuak, esauketa dituzut, komentako zotzuela, zerbait damakan inguruen. Bai, azkenien hori, eurendako kriston aukera, eta oso eskertute. Ederto, bale, Durangoko azokan inguruen, ja, atarixen gaz, ja, Durangoko azoka ja hemen gainien dau, eta, apurri bat, irure ingurotzueke galdera, eta gual banan fango gara erantzuten. Durangoko azoka, zela bizi dozu ezuek? Idoia? Hontxe bakik, lanpetute ibiliko zarela inguruen, egun guztixetan egon bierko zarela, zela bizi zen dozu orain arte? Izaten diez segun oso intensuek, ni lehenengo segon nintzen oindala 3 urte, eta aurten bigarren aldiz egongo naz, ez dana aukikot, baina egize da txikitatik auki dauela ohiturie urtero joeteko, abenduko zubizen eskitzen inora joeten, eta beti Durangora egun pasa, eta azokatik bueltatxo bat emun. Eta oso oroitzapen politxek dauket egiz esan, ez dakit, uste dut hor elkartzen dela azkenien euskal kultura asko, pentsetan jat oso interesgarri ze literatura, musika, dana batzen garela hor, eta beti joan izenaz oso posik, eta oin bigarren aldiz aukikote ez dana, eta oso intenso izango da, nekatutea amaituko, seguru, baina oso eskertute, azkenien guretako erakusleio bat da, aukera bat da, horregotie, beste jende bateaz denporie partekatzi bai, ez dakit, uste hor generetan diela gauza asko. Zertx, zuke Durangoko azoka gertutik bizi izango zinun, erasokin edo danalakoekin, zer da zuretzako Durangoko azoka? Netzako Durangoko azoka da elkartzia lagun pile batekin. Zenean urte askotan izan garaan eta beti da leku bat non beti berri ikusten duzu zure lagunen bat, edo aspaldi ikusi gabe, urte bete ikusi gabe, edo. Askotan hola da, bai. Horrela da, eta pixkat alako kontarik itizkiagu, nola di joan bizitza eta alako gauzak. Hori gehien bat, hori da gehien gustatzen zaidana. Gero badago beste alderdi bat, hori pixkat ez dezuna, nekagarria dela, eta egun intentsuak jaten direla, eta baina, ez dakit, egia zan gustura joan izan naiz, eta ez dakit, beti lan badakasunean eharra da, bizkat hori erakustia, eta, txarro izaten da, urte bete ez dakasunean zozera alterata, eta gute zarela, baina ez. Azkenean, gertatzen dena, beti gertatzen dena, arpegi ezagun gehiegi. Ez, apur bat, estresa. Danak gaur gaude, eta danak ea bat, bakizu? Bai. Da gure oasisa, da euskal kulturaren oasisa, hori zaindu behar dugu. Oasia aipatu zu, hitz egingo dugu gero basamortu duguaz, egoten bada. Nagore, zure iritzetik, zela bizi duzu Durangoko azoka? Gisa esaten badotzuet, azkenen gurtietanen esgun, bai aprobetxago izan dugu kanpora juteko, oportxuak eta hola, baina oindala urte batzuk bai juten itzan, urtero, eta gero diskoetxe batekin, Gaztelupeko etxakekin lana inemanian urte desentetan, orduan zan zita hori, orduan... Urteko zita. Bai, urteko zita, bai, eta gainera egun guztiak lanian, estanean, disko pila batekin,
katalogo guztia, ez? Eta bai gogoratzen dut, musikari pila bat, idazliak, hor zegoela, hori ez, elkartzen zala jende, esan duzuena, ez? Euskal kulturako topagune bat, bai literatura aldetik, bai bertsolaritza aldetik bai musika aldetik, aurrendako musika eta gauzak bai, liburu pila bat. Eta gogoratzen dut oso oroitzapen politxa dazkat, ze orduan zan diskoetxe askondako bai arnazgune bat, eta hor zan beraien urteko salmentarik potentiena. Itxen zan han, ez? Ja urte batzu dela, eta zan hori, gogoratzen dut kajak eraman, eta Mikel Ordangarinen sasoia, eta beste hainbat artista, eta tal, eta zan diskuak saldu, pila bat. Hori gure arlua salako, baina hori, guztot hori be aldatu indala asko, baina bai, oso oroitzapen honak. Ziur dauela, loturekuko dauela, goko azoka bera aldatu izena, kontsumo ohiturak be aldatu direlako, fisikoa aipatu izen dugu, hemen saionetan, fisikoak asko osokola, eta gaur egun bastakit, horren beste sartzen dien disko, eta vinilo, eta liburuak eurak bestakit, baina galdera zehatza ingo dutzuet, eta berze iritzea daukotzuen, ezinbesteko ikusten duzue Durangoko azoka urtero egitea, Idoia? Nik bai. Ze uste dut, ez dakit, ni joeten azenien apur bat saltzeetan eta bueltatxu itzen duten nien azokatik, ikuste ditut, igual, normalien ikusten ez ditzudan liburuek, batien ikusten duzu beste artista bat, ez duzu, ostras, igual ez nauken hain presente artista hau, eta batien ikusten duzu eta gogorarazten dutzu egin dauen lanai, ez dakit ustot, nire ustez bada. Dauz artista batzuk, o idazle batzuk dauzenak igual, ez dakit euren izenak gehiago entzuten diela, edo danok presentia daukegule euren lanak, eta horrek, igual, bebai, uste bierrezkoa dela eurendako azoka hau, baina gero dauz beste batzuk, uste dutela azokan batien horre, ez dakit. Auspotzen dituztela, ez da? Zertxuk zeiritzea daukatzu, ezinbestekoa da Durangoko azoka? Nik uste baietz. Gioztegin nahi gertatzen zaiten, ez da izuei gertatzen zaizuen edo, baina nik juten izenean beti dakat buruan 3-4 gauza, ez da? Liburen bat edo, diskoren bat edo. Eta gero etortzen naiz, liburu gehiokin, disko gehiokin, azkenean, zergatik, zun prinsipioz dakazu pentsatuta zer, baina ailatzea eta ostra, gauza berria du, ez da gizer. Beti da gauza berriak ikusteko, eta Idoia zuzen duzu bezala, leku askotan igual zaila dia aurkitzen gauz batzuk, eta han egoten dira, ez da. Eta bai musikazale izan da eta nik uste erakusleio ederra dela urtero egitea. Azkenean gutxi gea, gutxi daukagu eta daukagun hori zaindu behar dugu. Orduan, nik uste urtero egitea asuntoa. Ez da, nahore gutxi gara, ez da? Bai, gutxi gara. Azkenean, Euskal Herria txikixa da eta euskal kultura, euskal musika eta ez da hori da, ez? Orduan ikuste dute auspotu itzen da bela, eta jendiak hartzen da hau ez bakarrik liburuak eta diskoak eta erosteko, gero zuzeneko pila bat dare, programazioak dare pila bat, leku desberdinetan, areto txikixauak, areto ondixauak. Orduan, hartzen duzu, jendiak ikustot hartzen da bela, kultura murgiltze bat orokorrian, eta oso aberasgarrixa dela. Eta gero beti deskubritzen duzu zerbait. Igual ez duzuna, hori komenta duzuna, ez, izen batzuk badare hor top, eta naiz eta Durangoko azoka ez egon, irtengo zirala berdin, eta gongo zirala presente berdin, komunikabidetan eta bar, baina, beste askondako, ez deskubritzen duzu gauza batzuk, eta bebai guztot izan leikela kultura talde askorendako erronka, ez? Edo proiektuak itxeko, hortxe data batzuk egutegian darenak, eta horrek uste dut bultzatu itxen da bela euskal kultura orokorrean, da oso positiboa da. Gentien ikuste beho joten dela deskubritzeko goguekin, ez? Eta gero artistak, nire ustez, beraien helburua edo artista baten helburua askotan,
Durangorako ateratzeko grin hori, no? Hori ere bai, nik hortan ez nabil oso, nik egia esan nahiago izaten dut askotan bizkat urtian diluitu zure obra, azkenean, aiatzen mazara, azkenengo hilabetian, azkenengo bi astetan, eta ateratzen dira azkenengo bi astetan, 60 disko, eta saturatuta pixkat, bai, zirkuitua, askotan, ziur nau, disko etxiek iraia urria azaroa izango dala. Esto movimentua dauen garaiz, eta akaso bai pasau leikela Durangorako ateratzeko behar horrek igual, proiektu batzuk igual, beste askoren artean, bigarren plano baten geratzia, igual pasau leikela. Bai, azkenien nik uste diela azte batzuk lan nahiko estimulo asko dauz, jendie gainera, guk esategu noiz egongo garen, estanetan, firmetarako, da ez dakit informazio asko, nik ben nahi xau izaten dut urtien zier tranquila. Firmak aipatu duzu, eta ideia ziur nago, eratozen egunetan, hainbat firma eta argazki atara beharko dituzula, zela da roiezu hori. Bueno, ez eskertzen da, jentidatorren nien, azkenien jentidator esatera guztetan jakola itzen dozune, zure lana, zure musika eta hori eskertzeko da. Eize da, enazela oso firma salia, baina inbida, así que... Inbideko kontua da, eta askotan, artistak eurek badaukiela beste artiste batzukin egoteko aukeria bai, baina publikoarekin oso hartu eman zuzena be... Karo, bai. Hori lortzen da, bai. Bai, superpolitxe da hori, sortu mie kriston... Ederto, idea zurekin jarraitxukot, gonbidatu moduan zatuz gaur, idea zurmendi, eta galderatxo bat ditxe, zu musikan hasten zarenetik, gaur egunera arteko bidian, zenba gauza paso dien, ezta? Zeinek izango leuken, zu musikan hasten zarenetik, oinatiko gaztelekua beteko zinula, baina beste hainbat areto beteko zinula. Ze sentitzen da? Gainera, aurrokon egon nintzen gogoratzen, oindala 10 urte egon nintzela oinatiko gaztelekuen. Ez da izan lehenengo kontzertu lan bakarlari bezala bersiñoak eta jotzen, igual lehena esan izen, baina lehenengotariko bai. Borobildu dozu. Bai, zikloizteko... Gauza asko, pasau diez. Askotan sentitzen dut bizitzen ditu dela asko urte gehiago. Gero aldi berien dara oso askar joen da, orduen ez dakit da hor sentsazio arraro bat. Baina politxa. Bai. Eta bidien zenbat bide lagun, eta bide lagun barik, ez da hemen musika itxerik, ez da? Bai, izen da nire ikasketari garrantzitsuena hoize. Ze garrantzitsu edan egotie ondo inguratute eta jende hona aukitzie inguruen, herrixe eta herrikuek. Neurrixe hartzia aipatu dozulen, baina ondo inguratuta egotearen garrantzitsa, ez da, bai, hori apur bat, lortzen dozu nien, izen bat, fama bat, ospe bat, idoia zuen horrek. Ezina da, babes hori sentitzia onduen ezinbestekoa, ulertzen du? Bai, uste dut hankak lurrien mantentzeko ezinbestekoa. Erto, bueno, Danbakaren 3. gaua bizi zen ginen, aurreko ostiralien, ingo duguna taldiekin sartu aurretik, egozen apurtxo bat publikoaren eta epaimaikidera ematen inguruko iritzia jasotzera. Danbakaren 3. gauak eman zauena. Heldu da, 3. Danbaka gaua, beste 4 kontzertu ikusteko aukera izango dugu, eta oinartien moduan danetarik izango dugu gaur. Arrasateko Delbal taldiarekin hasiko gara, ondoren Antzula eta Hernani bitxarteko musikarixak dituen ekarena jarraituko dau. Gero, beste 2 kontzertu izango dira, gogortu ingo da nola betxe gaua, enko, oinatiko taldearekin, eta bukatuko da Aretxabaletako txerrikumeakekin. Honetxek danok gaur izango ditugunak, beraz, guazen barrura. Stackley and Billy, too bad, gambling, Stackley. Txilautunean gaur Bilbotik datorren Irene Suárez, Navajita Suárez izango da. Yo soy un amante de la música jamaicana. Musika jamaikarra maite dut 50 eta 60 hamarkadakoa. Eta pintxatzen dudana reggae, irli reggae, ska, rock, steady eta kalipso apur bat.
erritmo jamaikarren disko batzuk jarriko ditut zapatak mugitzeko apur bat. Musika kultura bultzatzen duen guztia oso gustoko dut, eta euren jakintza partekatu eta bar eta dantza batzuk egitera batzen duen guztia ederto iruditzen zait. Don't you know it was wrong to cheat the train men? Don't you know it was wrong to cheat the train men? Someday you're gonna... Ja bi talde ikusi ditugu, inbeste bi ikusiko ditugu. Na bueno, ia baseritzi daukotuen, ze moduz ondo? Bai, gustora, hemen etorri gazte honetan Benito laga da bela, ber urrengo Benito zein den ikustera. Da bai, gustora gabiz. Topa dozu Benitorik? Momentuz ez. Listoia oso altu laga dago eta ber bat eman bilatzen du. Oinartien ikusitxakua gustau? Bai, gustora, onga. Gu bat ez be, txarrikuma ikustea etorrega, baina holako taldeak ikustea eta be, azkenean taldeak zautzeko be, eskaparate gona da hau. Estoy atado de pies y manos para no soñar, estar con los pies en el suelo. Danbaka kontzertu gauetan, topetan dugu jente bat astero joaten dana, eta beste batzu estreneko datozenak, eta hori da, kasu hau ez da uste, lehenengo aldiz, ontxe ez da? Aldia bai. Torri lagun bat, oinatiko lagun bat ikustea, eta santzegun lanetik irten berri, eta hona etorri gara, eta hori. Bai, lehenengo aldiz, da, sartu geha barrura ikusteko, eta oso itxura hona dauke. Así que bai. Zake jenko ikustera esatoz? Bai, hori da, bai. Gure lankidea da, eta, favore aiteko, eta gustoko daukagulak ere bai. Eta publikoen artean topetan ditugu batzuk, aurreko danbakan egon dienak, eta tartien hemen daku, letagineko abeslarixa. Julen, desberdin ikusten dituzu aurten gauzak ez da? Bai. Gauza ikustea etortia eta bestat jotera. Eta oin justo, pangara hor komuneko zonara, eta ikusitu taldiak ontxe jo behar dauenak, eta akordago gara hor etorre ginenean, hor urdurilasun puntu hori gorretik hor egoten dela, eta nik uste hor batzuk urduri bauzela bai. Oinartien ikusi dozuna, gaur adibidez gaurko gauan, gustora, sentsazioa? Bai, karena ikusta jau gara, eta bai, oso ondo. Malkoz busti zinen, egun hartan, inutasuna zen nagusi, zure begiradan. Ta deserrira, eraman zintuen eskuark, zure zauri, handien adaka. Hirugarren gaba dagoeneko ja bukatu da, ikusten duzu moduen ja dagoeneko ja danak batzen, baina dana ez dute bitxi etxafaten ondion, epaimaikide hemen daku eta ze moduz ja. Ondo, oso gustora, gaurko saioa politxa izan da, giro ona, jente desente etorri da, eta gustora, oso pozik, oso pozik. Hasi da suabe, baina gero ja gurutza falta. Hori da, pentsau, ja hirugarren saioa, nik usteot, ja pasau diela hemendik, ja 12 talde, eta aipagarritza da, gure baiaran, ditugun, artistan kopurua, kantidadia, eta bariedea, bebai musika bariedea, gaurkoan ikusten dugun, ikusi dugu mota askoko estiloak, popa, elektronika, metala, eta hori aipagarritza da, Datorren kontzertua baina igual saio izango da ella, azkena izango dalako torbei, papela eta boligrafoak inebiliko zarie. Claro, pentsau ja, datorrena ja laugarrena azkena. Abenduan 13 uste dela. Eta guk, epaimaikideak, hori, bukatu, eta elkartu enbiaga, bagatu, aukeratu,
ez do baloratu gauza danak, norberan iritzia bebai, eta hor gauza horretan juntau, eta aukeratu zeintzuk dien finalerako taldiak, ez da? Eta orduan lana badalku, Edo noren gainetik pasa izan behar ostean Karikentean eta Edo noren gainetik pasa izan behar ostean Aipamen berezi bat inaiko notzake, sekula fokopegien eta beti itzalpegien dagoen Kirruri. Azkenengo gau baitiko dau, beretako zurgatidoia Kirru, gora Danbaka, eta gora Kirru! Eta hortxe, Kirruri aipamena ingutzanekua, izen be, Danbakan askotan komentatu ez duguin, baina atzien sekulako lantaldia goten da, goienako lantaldia bai batetik, baina baitxa Bergarako udaleko seminarixoko lantaldia, eta azkenengo gaua zeukenez, nik uste da aipamen bat inbijakola, esaben espero, beti itzalpeian egoten den horretako bada, beti horre eskutuen, baina haimendik aitortza bat Kirruri, eta beste lantalde osoari nola ez, beti edozein gauza behar dugulako, handauelako ez. Uste dut, badauela hor lan bat baloratzekoa edo, nagore? Itxen dugun lana Danbakari dago kixonez. Bai, nik uste dut baietz, azkenean, makina bat ez dabil, ez balden badare hor langile guztiak, eta hori pizka koordinauta eta hori eta borondate honakin. Ze azkenean, holako gauzak batutan lan puntualak izaten dira, orduz kanpo, koordinau behar dituzu etxeko jirak eta gauzak ez, orduan uste dut roi hona sortzen dela, baina bebai jendean borondate honakin eta esaten, hau atara inbia dugu eta orduan oso lantalde majuak sortzen dira. Esfortzuakin, baina bai. Eta gero sensazioa da, hori ez, danok ipini dugu aletxua eta funtzionau dau, ekipu gaitxea. Bai, eta izango dut hemen nekagarri izen badala, baina gero emaitza ikusitza merezi dauela, eta aipatzen zinuzuk idoia, ezta? Zeo garrantzitsua da ondo inguratua izatea, eta gupe Danbakako lantaldetik ondo inguratutagaz. Epaimaikei bat ikusi dugu, Joan Arbaiza, eta ongara komentatzen ziurrenik datu zehatza ez dauko, baina Danbakako epaimaikiden artean urte gehixen ingo zagoena, zu nagore 2004ko edizioan epaimaikide izan zinen, zera, urte batzuk. Eta horrentxe ez, abenduaren 13an laugarren gaua biziko da, eta aukeratu beharko daue epaimaiak, hiru finalistak zeintzuk izango dien. Ez da erabaki erreza izango, zuk zela gogoratzen duzu? Ez da erabaki erreza, ze azkenian dazkazu irizpide batzuk, musikalak, momentuan egin daben, showa, zela transmitidu deben, zela egin deben, espektakulo hori, ez bakarrik musika, musika bai, kantuak, letrak, presentzia dana, eta gero bebai ze proiektzio euki aldaben talde horrek, ez? Orduan, azkenian baloratu behar da pizkatxo bat guztia, eta ez da bape erreza, bai. Zeuek, Idoia Zurmendi, adibidez, musika baloratzearena, askotan ez, lehiaketa, gauze jende asko dijako gustatzen ez, lehiaketa, lehia berba hori, baina ze subjektibo eta ze saia izen bidan? Niri super saie pentsetan jat. Ez dakitzela ingo neuken, baina oso saie ingo jatela seguru. Karo, gainera hain estilo ezberdinetako musika taldiek aukin, eta azkene irizpide batzu jarri bidiez ez, eta horri eutxi, eta azkenien, bai. Bai, nik uste dut, eta epaimaiakin egongo gara, abenduaren 13an biziko barkatu laugarren gaua, eta ostean ez dugu margen handirik eukiko, 3 finalistak aukeratzeko. Baina, hor irizpide bat zehaztu biharreko da, eta argi eta garbi, eta hori bai hasieratik argi utzi dugula dela, batetik ordu erdi hori, zuzeneko hori da epaitu beharrekoa, eta bestetik bai, aldagaien artien euskararen presentzia Danbakak berak badaukolako, ez da? Baina baitxa proiektzioa bai, ez da? Seguramente, atzera begiratzen badugu, eta Danbakaren irabazletara faten bagara, talde gehixenek eukizabien nahiko proiektzio, eta alde horretatik garrantzitsua da.
Zertx, zuretako zue gongo bazitze epaimaikide moduan. Zaila, esan zen. Marron. Bai, marrai logika zuzan duzuna. Ezkenian estilo desberdin asko, eta igual zuk behar badakazu igual afinidade bat musika baterekiko edo, eta behar bada horrek eramaten zaitu horrera, no? Baina, claro, izan bertzara pixkat neutroa edo, eta pixkat zure estigma horiek kendu, eta subjetibitate hori pixkat mantendu edo, eta bai, nik uste barri badala, azkenean, gauzak gaur egun, gauzak normalian ondo egiten dira, eta behar bada, igual puntu bat eman dizaiokena, balantzari alde batera joateko edo bestera da, proiekzioa. Hori ere bai, behar bada, ez dugu ikusten, dugu ordu erdiko kontzertua, oso ondo, baina gero ze proiektzioa izan daitekeen edo izan daitekeen talde horrek edo, igual izan daiteke balantzari baten diona puntua, no? Bai, adibidez, ikusi izan ditugu, nik igual gertutik bizi izan ditudan danbaketan, porten jaten adibidetako bat zukena moduko talde bada, ipatu izan dugu hementxe, 2022an, 22an, nahiko goiz etorri ziren, esango dugu duen proiektuari forma larregin barik, baina ikuste jakien, zerbait berez izan, eta gero, kontzertu ustien, danbakan ostien, boom, edo, arrakasta puntu bat ikizabien, eta ontsi ikusten da, gorutzo doia zela, dekreitonek, euken, ordurako zuzeneko berezi bat, eta landua, eta tango dugu igual talde helduago bat igual izango zela, baina gero ikusten dugu ondion be, inkretxendo behala aramaixoko boskotia orduen, bai, proiektzioan gaixa bai zelikera. Guazen Durangoko azokara itzulera eta lehen bai aipatu dozula Zertx, zuk oasi bat dela Durangoko azoka, eta lehen esan dutzuet, oasi hortatik kanpo dauen basamortua deitxu geike, hau da, Durangoko azokan ez basa, esaz inun, zeiritzi daukotzuek, Idoia, zuretako galderia. Ez dakit zer erantzun Zirkuitu horretatik kanpo? Badau, eta dau nik musika mundu ezagutzen dut gehiago, eta hortik kanpo dauena oso ona da, bai. Eta askotan nik dauketen barne gatazka hori da, azokakin mugitzen danaz. Zemuten dau euskal kultura dauela Durangoko azokan, landako gunen eta ia, eta ez da holan. Inondik inora, behitxu danbaka, ez? Zenbat hemen zona bateko zenbat talde musikari dauzen. Orduen, hori bekontutan aukibida eta presente aukibidan zozer dala uste dut. Oasitik kanpoko hori be, urestatu behar da. Bai, guztiz. Zertx, zuk Durangoko azokatik kanpoko estena edo ez dakit, zei zen jarri. Durangoko azokatik kanpo egoteak, ondorixe bakar. Adibidez, esango dizut detalle bat, kuriosua edo askotan esaten denean, euskal kultura giota murritzagoa da, edo txikiagoa da, edo zuk daramazun kamisetan inguruan, musika zuzenean, astero ikusi ditzazkezu zenbat kontzertu dauden, eta da pasada bat. Baina, egia da, aldatu doala pixkat gazte jendian irizpideak eta musika gustuak edo, baina kontzertu pila bat daude, eta astero daude pila bat, eta nik hori adibidez musika munduan, nik musikatik nator, eta hori izango nuke, hori da izpide garrantzitsuena, musika zuzenean ziok gaur egun, asko, inoiz baino gehiago. Hori da erakusleio bat ezateko, ez dela bakarrikan aiziaz bizi euskal kultura edo. Detaile bat, ikusi zuten, batu nahi ze detaile hortaz. Eta detaile hori, eta gainera musika zuzenenek itxendoren gauzetako bat, Durangoko azokan bertan da, askotan igual, estanderako aukerarik ez daukien taldiei, euren estanean jartzen dituzte, eta ez dakit zen badien aurten Durangoko azokan. 60 talde. Wow, 60 talde. Bada, zerbait. Bai, uste dut, gainera komentatu duguna bai, azkenean,
diskuak eta, bueno, salmentak, ez dakit nola jongo dira, baina nik uste dut, bai talde askori grabatzia soporte baten, ez, bai CD baten, bueno, viniloak ere badariz gero eta gehiago bultzatzen eta holan ez, baina azkenian da, pixkate aurkezpentxo bat bezala taldiana, gero igual zuzenekoak lortzeko. Eta, bueno, plataformen bitxartez eta holan orduan, lehen bai izan helburua diskuak CD-ak eta saltzea, baina nik uste dut gaur egun, bueno, eta zuzenekoak itxe bai, baina gaur egun dagoela talde pila bat, eta festival eta kontzertu pila bat, programazio pila bat, eta jendeak bilatzen da bela, bueno, salmenta batik aratago zuzenekoak. Bai, eta hor guztoko gaten jakitxi edatutako bat Durangoko azokarea begira ahotsenean jotzeko adibidez, zenbat eskari jaso dituen antolakuntzak, ziur nau, daukoen eskaintza baino askoz gehiago izen dira, eta aukeraketa... Bate inbiako zeben hor igual... Pape erreza ez dana izango birentako, suposatzen dut. Ez hori formatori berria dago, berria, 10 urte. Nik uste puntu garrantzitsua izan zala, eman zion pixkat bultzada, azkenean ez bakarrikan hor barruan eta irikintzun eta zuzenekoak eman zituen eta jokua emantzun, ez da? Bai, hotxeneak ikitxun formatu ezberdinak, gogoren daukete hor karpa bat landako induen, ontsa plateruen ara bideratzen kontzertu horreik. Hotxeneak jotzeko aukererik dut zuzuk, idoia? Eske ontsen, enbien atzera itzen, eta bai egonitzen, uste dut, pare bat bider egona zela, grabau ginen, eske ez dakit indala zenbat urte izen zan, Asiak deitzen den disko baten, Trikitixa, eske, hankas hartukot, baina uste dut dala Euskal Herriko Trikitixa elkarteek itzen dagoen disko bat urtero, eta Bergarako neska batekin grabaunen kantu bat, gitarra, eta grabau ginen guk lagun batzuk, gainera txerrikumeakeko pare bat, osa txerrikumeak ez barkatu. Edo bai, hori da Xabi eta Julen egon ziren grabetan bai. Eta gero ertzakekin Bergarako beste folk talde batekin grabaunen grabau nintzun piano batzuk eta egon gitzen, baina indala urtiek, bai. Ez, bai, ahotxeneak, bai, ustote irautza bat suposatu zuela, irudienea be badago, eta beste bat gune be badaz, azoka ederto osotzen da bienak edo osatzen da bienak, ezta? Eta hori garrantzitsua da. Durangoko azokara ingo dotzagu gonbita nola ez, gure musika sale entzulei, ez bakarrik musika, beste hainbat arte disiplina bertan ezagutuko ditugulako, baina goazen, danbakara itzuliko gara, 3. gaua Arrasateko Delbal taldeak sortu zaben, Jon Garf apur bat bere proiektuan atzien dauena, goazen ikustera apurtxo bat Delbal proposamena zertan datzan. Basoan zuaitzak Emorren siluetak lurrean guritzala emateko izarrak hortzian ilargi betea diztiran maitasun gauak apaintzeko dena gizakiaren zerbitzura gizakia zertarako zua hotzetik babesteko. Hortxe Jon García Delbalen proiektu berritxa, erromintxalekekin egon zen, 2022an, eta badakizuk idoia kolaborazio bat edo, zeo zer indozula Delbalekin. Ze proiektu ezberdina dan, ez da? Bai, asko guztetan jate. Egizan, Jonek idatziztenien koro batzuk grabetako eta bibider pentsabarik baiet esan notzen eta horrego nintzen bere txien eta gero Bilbon estudizuen ahots batzuk grabetan eta bai hor nahiko... Bai, ez da? Agorezu bertan egon zinela? Bai, oso soinu kuriosua, bueno, atsegina, pizkate holan envolventia bezala, ez? Eta gero ahotsa bai erreberrakin zeukan pixkatxo bat,
eta gitarra bebai, eta oso soinu borobila eta gustau jatamai. Bai, gaua zabaltzen arduratu ziren, normalien eta ez da erreza, beratzi terrekitan hasten dalako puntual eman adizia, dakitzonen denbora zorrotz mantendu behar dugula. Eta ez da erreza izaten, normalien ondio nahiko hotze egoten dalako seminarixoa, baina euren egin zaudien eta nola gainera. Kontzertu bukaeran ziur Jon García del Val erosoago dagoela agertokian mikrofona aurrean baino, goienako mikrofona aurrean baino, baina zer esan zuzkun, kontzertua bukatu, ostian, baina abestia bukatzen dugula, entzungo dugu, Jon García del Valen adierazpenak. Dena gure neurrira jaso, baina ez eman eskuak zabaltzea ez da eskuzabala izatea, eskuak zabaltzea ez da. Arrasateko Del Val taldiak zabaldu daue gaur, gaua, eta ikusten duzuen musikari hau ezagutzen dugu lehenautik, danbakarekin lotuta be, Erromitxelak taldiakin egon zalako indala bi urte. Baina, bueno, bestelako kontu oso ezberdinak izan dira, Jon García. Gabon? Gabon, zemuz. Oso ezberdina izan da, batetik zuzeu kantuan, gitarrarik ez, sintetizadoriak, zure proiektua eta leheneko kontzertuak ere zuan nabil. Kontzertua, bai. Zan, erronka bazan, gitarra barik estenatuki gainean, egotia gainera, urte askotan gitarra jotzen eta beste, baina, claro, eskudo moduko da gitarra, ez? Azkenin, ostera, igartzen da, ezberdintasuna. Zela sentiru zara? Bueno, nahiko ondo, baina, nik uste landun bidala, apurtxo bat gehiago. Kontzertuak emun eta rodar esten dana, ez? Zure, esan dugu, zure proiektua dala hause, baina, inguruan zen itxuan musikarisak, argi dau etziela ziberrixak zelan joten hau hien, da zer entzuten zen kontutan hartuta. Zedia, zure ikaskidiek izan dakuek, ero? Hori, nire pixukideak izenak izan dakuek Iruñan, egon nien musika modernua ikestenan, nire batzu nirekin bizizien, eta beste batzu alboko jendi, eta geixen izan da bigarren diskokua, ze bestia geixa guztau jat, bigarren diskokoa bestia más kurrada, hasta horan, lehengo diskoko pare bat iru sartu ditut, eta gero bigarren ekuak. Synth pop, dream pop, esaten dut batzutan, post-rock ukitu batzu badauzko, psikodelia, ez da, txolako zezer. Ze asmoekin etorri zara, ona? Lego kontzertua joteko asmoekin, ze azkenien noien 4-5 urte txien, abestizak sortzen, eta kontzertua jobarik, eta ordu esan jotzeko, eta geixen bat hori. Hortxe, Jon García del Valen proiektua, esan dugu, lehenko aldiz, ez da, nagore olako pertsona bat, ez da, gitarrarekin agertok iratzen oitxuta dauen hori, lehenko emanaldi bat, olako horrenbeste kamara eta gitarra barik, abesten eta gero, kurioso, Ez jata ausarta beraien partetik, baina oso ondo defendetu zebela, eta bera beslari bezala bai, gainera gorputz espresio horrekin bebai, eta oso ondo, bai. Zer, txuri, talderen bat etorri jatu gora edo, aipatu duzu? The Nationalen roiua, iruditzait oso polita, ez da, oso irekia eta, bai. Baina, ez, hori gitarranak entziarena eta ere bai, da, lastia hori. Eta aldi zaude edo, este mundua da, batian zaude bilutzi moduan, eta, Ideazun bakitzu zer da, ez da, gitarrarekin, gitarra barek, pianoarekin. Pianoak gehiago babesten duzun dikon, bai, eta mikrofonoarekin bakarrik, Bai, desberdine da, oso desberdine. Eserita zare bai, pianoa, beste plano baten, eta ez izango da sensazio. Bai, niri guztetan jat, formato ezberdinek probetan. Ados, esaia, agertok isen mugitzen be jakitxia, eta ez abeste bakarrik mugitzen, eta hori, ez dakit, esaiatzen da hori bebai, edo zelan, idoia? Ez que nik gutxitan kantetan dut bakarrik, Osea, askotan egoten az gitarrakin edo pianuaz. Niretako importantia da instrumentu horre joten egotie, baina bai, azkenin koreografia antzeko bat sortzen dozu kantu osuen zier, bai. Ados. Guazen, danbakaren 3. gauko, bigarren taldearen, musauen ikustera, Antzuolatik eta Hernanitik, besteak beste, Garena.
Zerke karri nau zugana, zerke eraman nau nigana. Naiz eta oraindik beldar izan, zurekin errazago iten da egan. Zaltzara inoiz, galtzaile izan. Ederragoa da, eskutik galtzea, irabazle izatea baino. Orain ez dugu besterik, dantzarik gabeko dantzaldi bat baino. Hortxe, Karena, Antzula eta Hernanitik, kuriosua, bi irati dauki izena bi abeslariak, zelan ezagutu ziren batak bestearen berzino bati, eta gero kontoko dabi, oso kuriosua izan zala, eta hortxe, urduri eusen, niko gogen dauket, urten aurretik, esatu nintzen orduari, eta jo, ez dakit orduari duko garen, eta lako kontuak eta urduri eusen, baina gero eman alditxa, ona izan zen, gore? Bai, ona izan zen. Eta konplizidade asko igarri neban beraien artean, bisak begiratzen ziren elkar abesteko, bi ahotsetan abesten zeben, ia kantu guztiak. Eta gero bebai oso politxa izan zen, akordeoiakin bebai kantaren bat jose bala, eta gero bajistak behartu zebala saxofoia. Eta eman zotzan beste, azkenean timbriak bebai aldatzen dira zenean pizkatxo bat, saxofoi bat bezala instrumento bat, edo akordeoia da, entzulian dako timbre batzuk hori entzutia oso freskoa, ondo sartzen da. Eskertua, argi eta garbi. Guazen ikustera kontzertuaren amaieran euren adierazpenak. Kanta idazu, loa suspertzeko balada da, erbesteko Del Balen popakin hasi gara, erabateko popa entzun dugu, poparekin jarraitu dugu, Karena taldearekin, irati eta irati, bi abeslarixa ditugu. Zemu zauze? Ondo, hain ja behin indeula kontzertua lasaiago, eta ja nerbio guztik enduta, nik usteet. Ni hasieran oso urduri neuman, zer bergan izan da, azkenean Antzolako izan da, gertuko gehiago, eta baina ja ustot, kendu ditutela urduritasun danak, eta listo, ondo. Lagun zaria, bik egin jozuen nola baitxe abeslari lanak, baina hainbat instrumentuen dozue, abila zaila erakutzi dozue dude barik. Askotan esate dugu, instrumento gehiago gea pertsona baino, pertsona falta zaizkigu. Hernani eta Antzuola, zelan elkartzen da? Ze horri historia politia dago irati. Bai, iratiko eto kontatzeu historia. Sare sozialen bidez ezautu ginean, beti kontatzen dugun historia da. Iratik zukan YouTubeen bere kantu bat. Justo zukin zoztasun erreportajean horre bindela 2 urte hori kontatzen otzun. Eta nik inoan bere kantuan berzinua, eta azkenean anima nintzen bi altzea, eta hortxe hasi ginen berbetan, eta hortik sortu zen ideia sortzeko taldia. Eta hori dagoeneko, beste pausu bat emune dozue, aurten diskua argitaratu dozuelako, eta disko hori izan da nola baitz, gaur eskaini dozuna, baina hori baino gehiago. Bai, martxoa aldian eta ginoan diskoa, eta berez gure kontzertuak osatzen ditugu gure diskoko kantuekin da berzinoekin, eta gaur nahi izan du sartzea baitxa berzino txori, askatasun ipuinak mendikaldian desente entzuten dan kantua dalako, eta pentsadulako egokisi izen rikela. Hortxe, Karenako bikotea, bi iratiak, eta ze polita ezagutu ziren modua, eta ze importantia den gaur egun, sare sozialen bidez, sare sozialek aukielako, onuretako batzuk, hau izelik, ez da idoia, zilitxu jatzu, ezauketako modu hori, eta... Enekitzen, gaina ezautzen ditut, baina enekitzen holan ezautu ziela, eta politxe pentsau jat, bai. Zer ikusi dozun apurretik, emanalditik, ze iruditu jatzu? Oso berezize hori, azkenin agorek esan dagoena, erabili dauela holan beste instrumentu batzuk, akordeoie, saxofoi, horrek beste kolore bat emuten zola kontzertuei, imaginetan dut. Eta gero, ez dakit politxe da ikusti zelan hasten doien taldia, nik ezautu nitxun 3 zienien bakarrik taldien, eta baina ikusten dut 5 diela ja, enek izan, eta... Zer onda, ekiko dugu, ziur, etorkizunien behuren berri, ez da, ekiko dugu. Erto.
Gero, egon zan, deskansotxua egon zan ostien, DJ Navajita Suarez ezautu dugu, eta Navajita Suarezen barregearen ostean, Jenko etorri zan bere doinu gogorragoekin. Gauotzetan ezin loatu buruko galderei ezin erantzun egun zatia iritsi daria kartzela honetatik raskatzera ezin egona azan ezina da botila maiereta ez dago erantzuna emanezkoa galduta nagola atzean utzi nahi dut iragana etxaropena goludatzegoen non gorde zara orain arte loratu da azkenean. Bueno, Jenko oinatitik aurreko 2022an Broken Legacyko baxujolea zan Unai Urkiak sortutako talde bat, Danbakan leheneko emanaldia emun zabiona, bi estreinoik ditxun dugarren gauean, batetik Del Bar eta bestetik Jenko. Eta, bueno, kuriosua batetik frakamotzena. Frakamotzena josabila danek. Zertik izango tedan. Zertx, ze iritzi hauketzu, emanaldian entzun dozunetik, doinu gogorragoak, ze iritzi? Kurioso editu zait, abeslarien proiektu izatia eta berak dana itia eta gero musikariak zuzenak gora topatzia, hori estola nahi dut zait. Ezkenean holako musika, bazka bere zailtasunak eta hori dana bakoitzak itia, ostia, basote. Bai. Eta ondo ganduta etorri ziren, ikusi izan. Igertzen da tabla bat katela. Bai. Musikariak bai igual berein ibilbidea dauke ez, igual beste gauzekin ero beste proiektuekin ero lan, eta biltzea hor. Baina abeslariak, tonu ezberdinetan abeste horrek eta erakargarri izuzten, nahiko dinamikoa ezin zen zuzeneko bat iritsu jaten, eta esan duzuna zertz, Unaik aipatu zuzten izena emuteko asmoa bat zaukela, oraindik baina taldekideren bat ondion zaukela, berak inako abesti zaziela, instrumentu banak berak sortuta, komposatuta, berak inakoa, eta emozin zaukena zalantza hori ez dakizela lortuko zauen boskote moduen agertok iratzea, eta Danbakan lortu zabien eta oso duin lortu gainera. Guazen ikustera, kontzertu hostien, Unai Urkiaren adierazpenak, behin kontzertuaren urduri itxasuna, behin lasaitxuta. Jenko izan da, taularen gainera egodan hirugarren taldia. Akaso izena, injatzu ez ezaguna, baina gero bertan ikusi ditugunak idiak ezagunak. Aurreko Danbakan be partartu ebilako, baina kasu honetan nahi, zuzara kulpable, Broken Legacyko taldiak ekarri betxezu be. Bai, hori da, ni hori bemukan kantua doala egin da, gogoan eukan zoze egiteko, eta taldeki izan zoze joteko, da anima huingia, da aurrera. Baina proiektua zuria da. Bai, nik etxian injoana, egonen be momentuan YouTube nire kanalea dagoela, eta oneri iragutxetatei, da hori, oneri lokalian apu bat toketo batzuk emuntxau dagoela, baina, bai. Baina eskarmentua baukietzuzuk hemen Danbakan. Hirugarren aldez, egozaelako taula gainera, ezta? Black Riveren etorri ginen, oin dela mordua, oin dela mala urte bat joko guk. Eta hori, guelta hausen noen dela 2 urte, ikusi ben justu, Broken Legacyekin aukeria, da zangen, proba bingu, da aurten, nire proiektuakin aurrera, iguala. Eta lehenengo kontzertu izan da gaur? Hori da, lehenengo kontzertua da,
guztu agatua. Nire uste, danak pozik ibiliga da gozatu behintzen. Hortxe nahi urkia, ez die egongo proiektu taldeki musikari asko danbakan 3 edizioetan parte hartu da bienak, eta hau bere kasua da. Eta harritxu gaitxu da, dana grabatuta zaukola eta nagorea? Bai, eta gero, bueno, oso proiektu potentia beran partetik, eta jata pasada bat. Egisa da gaur egun bai teknologiakin eta errestasun gehiago darela, ez? Azkenean, bialtzia materiala, grabazioak eukitzia, beste musikarixak montau alizateko, ensaiau alizateko, baina, izatia, elkartzen diran kontzertu zuzeneko lehenengoa, pasada bat. Ez da igartzen lehenengoa danik, ez da? Oso ondo enpastautakoa eta... Ederto, guazen, gaua itxizauen Aretxabaletako Txerrikumeak taldearen emanalditzan zatitxo bat ikustera. Gaituko dugu galdetzen, dena zarantzak jartzen. Erantzunik gabeko, galderei erantzuten. Derrigori esko ezerrik azteko asmori. Bueno, nagore, Atxabaletatik Txerrikumeak, hile gaua izteko, emanaldi borobildua, ez ona, ez? Bai, ona, eta komentu duguna pixkat entzuten gemenean. Bai abesteko modua da, punk rock modu gorrori, baina ahotsetan, afinazio aldetik eta indarra bai transmititzen da, baina hori blokian eta ondo afinauta eta ahotsekin eta hori oso ondo sartzen da. Ze batzutan estilo honetan, estilo gogorretan, nik igual alde melodikoa noia bilatzera pizkatez, orduan afinazio aldeitik eta hola ez dagoenean, niri igual bai da pizkat defektua, baina entzuten dutenian olako estilo baten, eta hola hori, esaten dut, hau bai. Ze ona. Bai, gustatzen pila bat, koduak eta nola egiten aizian, da, eharki. Askotan, koduen asuntua eta zuzenekotan da, komplekua, gauza ez da gaizki abesten zula, gaizki ez da gauza ez zula ondo entzuten. Eta ezin zara, ez zu ondo entzuten eta ezin dezu ondo afinatu, eta hori, askotan, esaten da, zuzeneko marroi bat. Oso sentidu zara pizkal soinuak ime bai, ondo enpastabal izateko bestiekin, ze bestela zare hor pizkat... Hori, gainez, 3 oteko egiten koruak eta jotzen eta, ez da ondo. Gudea zauketa itxosu gainera? Bai, lagunen bidez, bai. Ez niri guztetan jat, asko guztetan jat. Ez dagoena nagorek apurrate estilo gogor bat da, baina jata ingo gorra pentsetan, niri behintzet oso melodiku eta euren kantuak asko guztetan jat, oso melodia... Eta hitzak bai, ez da? Hitzak latuak dira. Nik entzun dintxudan abestixek, beste okitu bat, edo bai, guztetan jat. Emanaldixen hostien, zer esan zuzkoen Txerrikumeek. Batuta egunean, geratzen zaigun denbora, zera kontu batera. Batuta dituzu orduan, zenbatuta egunean, geratzen zaigun denbora.
Txerrikuminak taldiak, atxabaltarrek, borobildu daue gaurko gabe eta ondo borobildue gainera. Hori da, pintzat, guk dokun percepzioa. Eta uste oso epe bai, ez da? Zemuz? Bai, oso gustora. Egizu esan, ordu erdi segitxuen pasetan da, eta, bueno, motz kontzertua, berotu orduko ja bukatzen, baina gustora. Tensotxo, baina ondo, baina batzutan hor irtensare urtenso modue, baina gero, bueno, aurrera hori eta listo. Eta hori zuzuk bintzat, ekitzula, zer zan aurretik danbakan parte hartzea. Esango dugulako, Deklaitone taldearekin aurrekua irabazin zebela. Hori, aurrekoan bai eskinatxo baten tokau jaten, eta oso gustora egisa zan bai aurrekoan eta oingo dizinuan. 10 urte zoieze, irudizko daukatzue, azkenekotik egin dozue geixen bat, edo... Bai, gaur bigarren diskotik uste jo bela kantu bat, bersino bat, eta gero beste denak zazpi kantu disko berrikuak. Eta gero bukaeria be borobila izan da, kureia aukeratuta. Bai, guretako betianik izan da holan talde referente bat, asko entzun duena eta asko influentzia duzkuna, eta takit. Eta guztan joko gainera, igual, ja, utzi da bien taldien abestixak versionatzia batez, bez? Bueno, eske, bai, importantia da, de hecho, askotan hitz egiten. Biziri jarreketako? Hori da. Gero taldeanak izaten dozu eta uste duzu beritzi berekuek izango ezaila, sarixa irabazti ondo dauela, baina benetako sarixa dela parte hartzia. Bai, por supuesto. Osa, guretako men esperientzia poli basan eukitzia kontzertua grabauta, aukeria egoteko bai bideuen, bai audizioa grabauta, eta, bueno, holako zeuzetarako la hostia. Azten gaditzen taldien dako nik uste da dela importantia, ez? Audiovisual puntua eukitzia laguntza bat da. Hortxe atxabaltatik, txerrikumeak, aipatu biherriegaz, 2008ko edizio honetan atxabaltatik talde desente etorri diela, eta bai, postu gara alde horretatik, txerrikumeak ekemanaldi ederra izaben, horrekin gaua bukatu zen, Zapore gozoarekin bukatu ditzen, ezta? Oroar esan da, ezta nagore, gauak emun zagoenarekin. Bai, eta gero hauek energia asko transmititzen zeben, musika estiloa gaitxi be bai, orduan, bueno, irtetze zara aretotik, posik. Ederto, hori, Danbakaren 3. gauak emun zauena, azkeneko galderatxo baten Durangoko azokari begira, ulertzen dut, bertaratzeko asmoa badukotzura, idoia zuke nola ez, egun danetan egongo zara bertan, ze izango da, etenik bariko ordutegi baten, edo? Bai, ondo inguratute, aukikote lagun mordo bat hor albuen, egunero, así que... Ederto, oso ondo fan deixela, nekagarria izango da, baina ziur baietz. Zuri zertx, eskerrik asko beste behin ere, tertuliakide moduan etortzearren, zugarri eskertzen da, nagore esan, zupe bai, eskerrik asko tertuliakide moduan etortzearren. Eta zure ikusentzule, itxiko zaituztegu 2008ko edizioa irabazi zauen The Wet Band taldearekin mutrikuko taldia, gogoratu behar dugu edizio horretan, Debabarrenera eta Durangaldera zabaldu zara lehiaketa bera, eta hori izan zen 2008ko irabazlea. Publikoaren saria irabazi zaben, sari nagusia, The Wet Band.